Gozatu ite du behatekin, kontzertutan egon geha, egurrian segitzeue, guainik gaztei, eta azkenengo diskoak iritsi zait asmatu induela. Giota guztu baitzeta hauen kantak, eta zue guztiokin, zutagar! Naturak eman didan aukera, ez nuke nahi aferrikatzerik, saiatu behar dut aprobetxatzen. Denboran aurrera zoazela, gertaera eta pasatek, sarrin orantz aldatzen duten arren. Bide gurutze berrietatik, arnasa emango didan airetik, zure bihotzera heldu nahi nuke. Hainbat gauza utzirik atzean, eta hemen zauden bitartean, baitan azazu ostera ere. Ilargia itzaltzean, musuen manikaoan. Tuba naiz ere, lotxa ekin danago, musu honekin zure albora joateko, eguna laizte erraziko da, dena aldatuko, nerekin gelditzen bazara, nahi dunean elkar dugu maitatuko, nora noa ordu hontan, eguzkia begietan, nora ezean, da binen gautxori bana izena sentitzen dut beti. Omenaldi txiki bat eitzia nahi dozagu Benito Lertxutiri, badakizue nuen gaztian emondar belala kodabenan albiztia, eta guretzat beti izana erreferente bat umia ginenetik, eta gero bai. Erantzat musu handi bat eta sorterik handixena. Anaia etxen da ezkitik, bukatu niz joaitera, ene opiaren egitera, Parisera baniazin. Hoi ama eskualerri goxua, zugandiko run triste banua. Adios gaixo etxen dena, adios iberua. Nerekin zaude laizter elkartuko gara, izarra laiako batetan. Ez du galduko. Ozen nahi naga!
Eliza Zaharra! Telebistan da ikusiko zenuen, segurazki, piztu telebista, o ETV batenik ETV bat. Nik ETV bat, ETV bi ez dit ikusten. Ojo, tamaika telebista. Eta gero, Ander Malvadin ondoren, ikutu badu, kontorsionista. Zoe. Zemuz, zuek ondo eta ni. Galdetzen dezuenez, aitortu beharra dauket, pixkan nahola deseroso. Ez dakit, lan bat iluntze bateako nahi honun beste planen bat, ez? Akaso nire etxen gehatzea, sofan eseita, telebista ikusten, lagun batekin, garagardo bat eskuan, ez dakit, egoera irudikatu ote dezakezuen. Bai, ez da hemen klaseko bizkorrenak, piztu telebista. Bai, egidan ni naiz, ETVek Goenkalen ondoren bere historian eman duen saioik oneneko izarretako bat. Humiltasun osoz, esaten dut. Piztu telebistan 3 denboraldiz agertu naiz, eta horrek norbere egoan sortzen du zerbait, ez da? Nik uste nun ja Gipuzkoarra izatea kriston pajoia da. Hala da, Gipuzkoarra izatea da Real Madrideko fana izatea bezala, empresariales ikastea bezala, edo musika eskolan klarinetea aukeratzea bezala. Gipuzkoarra izatea da, Haziendako deklarazioa egin da 3 euro kobratzea ateatzea bezala, okindegia jun eta nahi gabe, gatzi gabeko ogie eostea bezala, edo Gorka Urbizturen azkeneko diskoa bezala. Ez dao gaizki, baino zerbait falta zaio, zerbait falta zaigu. Zida guai. Kubo bat. Garai hartan Moneo bekario bat zeukan ofizinan, arabarrek, ez? Bai duzte gai patata, San Prudentzia, karakolak, ETS, edo? Guztua bizidia. Edo, Nafarra. Ze Kristo dia Nafarra. Gipuzkoarrei eta Suturondei buruz, zerbait ikasiko zenutela, ez dakit oso ondo nola eman honi bukaera ez da, ze pixkat izan lehike berri mikatz batzuentzat. Edo balien. Haginen zugezu atoi, erranen dutzen nifite, malen eskien izan buruz, bakarrizketa da fini. Zergasko egin?
gehiago. Oso, mila esker. Listo, eta hor badago beste bat. Eskerrik asko. Gure agertura. Eskerrik asko laste. Nahi duzu orrialde bat pasatzea, orrialde bat gehiago, bi gehiago, hiru gehiago, hemen ondo? Bat gehiago. Txuk, horrela, bakarra. Hemen ondo edo beste bat? Hemen ondo, oian, azeintzuk dira orrialde hauen zenbakiak. Espirituok! Eskerrik asko. Espiritu txit agurgarriok. Manifestatu. Eta gerra zibola barruan Ikerrek gaur hemen aukeratu duen hitza. Gutxi gora bera. Zazpireunda larogeita bat milioi, 871.000.500 Zenbakiri daukazue? Bai. Esan dugula zoriaz dela existitzen. Eta existitzen ez baldin bada, agian aldez aurretik ikusi dezakegu etorkizuna. Zuk hasieratik hor daukazu paper bat. Bai? Hartu mobila, eta kenduko diot gomatxoa, eta guazen ikustera. 7, 1, 5, 0, eta azkena, 3. Atera da zenbakia! Alatu izan posizioa, jarri hemen. Diazo ezin izten, emaio zu bueltaion. Bueno, nola, horrela? Venga, horrela mango diogu. Hemen txautazue proba. Euskaraldia! Hemen txautagu jo! Horra duen zenbakia, Euskaraldia hitz egin du. Eskerrik asko. Hola, Xeba. Tendentzia berriz, kalean dabilari, bakoitza bere tokia, nora galdetzen nabil. Zein bizitzan irabazituen deabruak, sorbaldako dekari, ideia txarrak ematen burtzagarren abargeren ari. Baino barnazi gogoan, jolasen ari denari, euskaldra basustatzen, zeba botxetzen zuten, ebatzen gustatzen adi. Askok ez ulertuko eta aldi bat, beste bat jarri zen den ardi. Mundua bizkarrean lurrean buruz gora ezan da, bilakatzu nuen sari. Etxen barregiteko aleginari berriz hori zen pozik bozari. Jakinara zizitzen, ere ikuru endo bat dau, ez dauk ez dela gehion beharri. Familiekin bazkari, tontakerigatik barrez, edo lagunekin mozkori da bari. Gorputzek azkena esatit aspaldi, baino barra nabil berriz beste kuba eta bat jarriz. Motorko, gehiorko, boka batik joko, orko infalta potez. Itzeiak belariak izarta xaukean barrutik, mila pentsamendu dezikratu nahian. Berri etxetik kale barrutik kanpo zeuzata bat gozaiak, jau. Zeuzata bat gozaiak, jau. Zeuzata bat gozaiak. Man, guztari zuenen, ez nauri txoken, uruen mila gauza talanen, ez garelako konforme, mundu desgrazik, ez egiazu esan ezin, dala ez egin, erbik hautare, zorion ez dintzio daukien pertsonako haindik erbandare, alare, ez da beziko zu egiten traba, esateana, egizetaneak ustean da nabar, bezera zo ezer balio izeketan danak, bigainak egin mozteon lapana, kontu zorkaren aurpegi hona jartze hona, utzik gabe, zure planteretik jaten, zatik eta zen batzen, ez batzen, galeraren batzen, kasitzen atzen, zer izan galtzen, sinaka bisatzen, eta gu kontrako diren ibiltzen. Lehiotik egiratea itxita, lehiotik baliratea bihotza, ikasi genuzte politianan jaiotza, eta zen krudelari hotza, batneko argira gerturatzen, itzalarren idioa. Ondo izaten pasatzen? Arki? Aginekoak, aletxe, hau dana antolatzeu, fundamentuz, nabari duen, usumiko partia bat duela. Hoi laun egiten azteko, nik ez behar dezaten zinek esango ba. Bueno, gertukoak esan diazko. Bueno, beira, bideak kontuatu altzeazte. Bidea abendua ja. Abendua, non pasatzea denboa? Azkar pasatzea denboa. Eta bakitzen guain, abendun da hasiko gehiagat danak, eta gero nire bai, itentzea balorazioa, urteko balorazioa. Zapreskutan ja, haindugeak oloroiak eta jaten daula. Hau holatxia da. Eta ni ointxe Sanbrasko esan dela, notatu gizu ez, nik uste trauma dakatela, ni hone etortzen itzanean gaztetan da, ligatzen saiatzen itzanean da gaixia batzen zitzaian. Normalian bakizak esan nula, nien naiz kuadrillako guapa.
atera bide diferentiak bider dituzu. Eta nik esan, zeik izangoan nire bidea, eta, bueno, graziosa izatea. Gara, elkarrekin bizitzen nahi dianean. Aber nola di joan kontu hoi? Zekaro, dana oso politia, dana oso arroxa jartzen digute, eta bereziki emakumeo jartzen digute maitasun erromantikoaren kontu hoi, ez da? Dana esaten digute, ez emakumeok zue, maitasunak dana ahal du. Eta horrekin ja dana konponduta dago, ez da? Baina gero dator elkarbizitza. Eta elkarbizitza ez da erresa. Elkarrekin zaudetenian ja, bakizue, bazkaltzen, elkarrekin bera, giotak utxini itzeite zuen ja fatxe hoi, hartuta, zemo zeuna eta, eta behiten, eta elkarrekin behiratu hola balina zaudet esaten maizue, eta afaltzeko zer jarriko den hor bukatzea. Edo, nire azkeneko taktika izaten dena, hartu maindiri guztik diriot. Eta beha, zer pasatzea, eta ni. Hau bentaja bakazue, behar ez dakila, orduan ez esan. Eta ja urte asko balima zabiltzate, segira ja bizitza osoa ja ikustezu berri zurruket esatezu, ara, zerri jau, oaine. Hartuta almodakin akatingo zenuke. Gaztetako kantari bakardadez josia hitzen lioa iruten bere barnean irauten oinazez ikasia
zenbat gezur nortasun agiri batean. Lehenengo gezurra, sexua. Aurra jaio nintzen, eta uso atera nintzen. Zikina, zaratatsua, baztertua. Mila esker ama, zuk izan ez zenuen euskera eskaintzeagatik. Mila esker ama, guk euskaraz ikasteko haurdun kalera eta poliziaren kolpeak jasateagatik. Ama. It's funny to let them
bidea. Eta agur alabea. Eratara maiertxea erantziniolaten beste bat. Latzen da pentsaera munduan denan latzen da. Kliman latzen da aroz eta taldeak zeraz. Alatu egiten du maiz, denan latzen da beraz. Ez zafitu alatzen da naiz, denan alatzen da. Akabatzetan arizu gisa, sekula etxatan fantan. Hemen txenao, goizeko ordubik eta lau, eta bihar goizeko 8 eta laurden. Lanea berde. Ondo, Jo. Baina herri bakoitzak bere euskalkia du. Txirulirula, nor kantatuko ote du soinu txori. Txiruliruli, txirulirula, nor kantatuko ote du soinu txori. Beste dioten guztiari, egon zera beti añadi. Ahaztuzko ginen hori, eta entzun ongi. Ardura zorraitzaio inoiz hobea, epeldu dizunari. Aize zara niretzat onena, nire una estelako aurrena. Pena, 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 dena, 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 dena. Pena, dena da dena izan nahi eta isiltzen zenuela dena. Egia zaitza dena zalantzan eta plazerean. Egia zaitza dena zalantzan eta
Aukeratu ahal izango banu xutia, izan zen ere zalean earen komplekuri batek errara praketxe. Gogoa mirez eta niez kondena amaigabea maitasunak izan dezan altranetan izatzeana ere Con tu spirit seco Niña baino lehenago bezena delako Punta orain bai, askatu nahi Gautxorien ergina zabarkeriaren txai Ia ikusi, askatu nahi